Gipuzkoako diputatu nagusi berria aukeratu dute gaur. Eider Mendoza jeltzaleak eta M28ko bozkak irabazi zituen EH Bilduko Maialen Iriartek aurkeztu dituzte hautagaitzak eta ezustekorik ez da egon. EAJaren hautagaiak eskuratu du Gipuzkoako aginte makila PSren eta PPren babesarekin. Goizean Mendoza izan da hitza hartzen aurrena eta EAJaren eta PSren arteko koalizio gobernuak egindako lana goratuz abiatu du hitzartea. Beraldetik Maialen Iriarte EH Bilduko hautagaiak egungo Gipuzkoaren argazkia egin du, ongizate eta berdintasun arloetan geldialdi egoeran dagoen lurraldea bere hitzetan. Norabidea aldatzeko komunitateari lotutako kudeaketa eredua proposatu du. Izan zirelako gara errepikatzen zuen Torrealdaik. Izan zirelako bagara, izaten jarraitzeko ze bide egin eta norekin egin ezinbestekoa izango da 21. mendeko une honetan Euskal Herriko lurralde honetan. Herritarrek argi hitz egin dute eta bide hori gidatzeko ardura Euskal Herria Bilduri eman diote. Horregatik eskatzen diot ganbera honi Gipuzkoako aldun nagusi izateko konfiantza. Mila esker. Gipuzkoarrengatik eta gure herritarrengatik. Eskerrik asko guztioi. Arratsaldeon. Arabara salto batzar nagusiek ere gaur egin dute aldun nagusiaren inbestidura saioa eta Ramiro González hirugarren agintaldirako hautatu dute bere alderdiaren eta PSren botoei esker. Gonzálezek elkarrizketa eta akordioa eskaini die oposizioko taldei Voxi izan ezik PSrekin duen koalizio gobernuaren gutxiengoaren aurrean, baina realismotik egindako politika kontinuistak iragarri ditu eta ezinezko utopiak baztertu ditu. Los alaveses y alavesas han decidido con su voto que la mejor opción para el futuro de nuestro territorio pasa por reeditar la fórmula de gobierno que hemos mantenido durante las dos últimas legislaturas. Una fórmula de gobierno que será continuista en lo que nos ha hecho fuertes y al mismo tiempo transformadora para atender, adaptarnos y adelantarnos a las nuevas demandas de la sociedad. Dar un giro radical a esas políticas, como algunos pretenden, es en realidad dar marcha atrás. Manifestazioei dagokionez, gaur eta bihar Bizkaiko ostalariak greban izango dira, ELA-LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lanuztera deitu dute, grebaz gain ere hainbat mobilizazio egitekoak dira. Gaur goizean, Bilboko hoteletan elkartu dira. 2008tik dute lan-hitzarmena berritu gabe, naiz eta greba deituta. Egon, negoziazio mailak blokeatuta jarraitzen duela salatu dute eta patronalak ez duela beste bilerarik deitu. LAB eta ELA sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan ekainaren 29an gaur eta bihar ekainaren 30an hain zuzen ere. Salatzen dutenez, Arabako egoitza pribatuen lan-hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dago. Nerea García. Greba deialdietan salatu dute aurrekoetan bezala 1.000 euro inguruko soldata eta ratio onartezinak dituztela. ELA eta LAB sindikatuek eskatzen dute Bizkaiko erresidentzietako langileen baldintza berberak izatea. Ostegun honetan mobilizazioa egin dute plaza berritik eta ostiralean Albertia kampus egoitzatik. Eta gure eskuk turrari buruzko prentza txosten bat banatu dien nazioarteko kazetariei, bertan turrean zehar errepidean zer aurkituko duten azaltzen zaie. Euskal Herrian turraz gozatzeko argibideak eta gomendioak izeneko dosierra da eta 7 hizkuntzatan sortu dute. Dosierraren helburua da kazetariei aurreratzea modu oso bisualean zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean ikurrina eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna, txirrindulari famatuen aurkezpena,
Turrean parte hartuko duten Euskal Herriko txirrindulariak. Kirolzaletasuna orokorrean, euskal kultura, Euskal Herrian bizitatzeko lekuak, euskarazko hiztegi laburra eta euskararen historia. Txonbo lelopean antolatuko da 2024ko Getxoko San Nikolas ikastolak antolatutako ibilaldiaren 46. edizioa. Atzo LGTBIQ+ komunitatearen nazioarteko egunean, 11 mugimendu atera ziren kaleetara. Egunean zehar egindako manifestazioetan aurrera eramandako 2 salaketa nabarmendu dira. Erakundeek duten zuriketa arrosa batetik eta fasismoaren oldarraldiari kontra egiteko behar nabarmentzea bestetik. Politika arloan EAJak eta PSek hautagai jeltzalea aukeratu dute Arabako Foru Aldundian gobernatzeko 24 botorekin. Bigarren bozketa bat egin behar izan da, lehen bozketan gehiengo osoa lortu ez duelako. Eba López de Arroyabe Bilduren hautagaiak 14 batzarkide soberanisten babesa lortu du. Kapitalaren eta bizitzaren arteko talka bizi dugun honetan, egungo sistema sustengatzen duen zaintza ereduak errotiko eraldatuko behar duelako. Hala nola, sistema publikoaren kontrako erasoak gelditu eta privatizaziorako bidea itxi. Los alaveses y alavesas han decidido con su voto que la mejor opción para el futuro de nuestro territorio pasa por reeditar la fórmula de gobierno que hemos mantenido durante las 2 últimas legislaturas. Una fórmula de gobierno que será continuista en lo que nos ha hecho fuertes y al mismo tiempo transformadora para atender, adaptarnos y adelantarnos a las nuevas demandas de la sociedad. Dar un giro radical a esas políticas, como algunos pretenden, es en realidad dar marcha atrás. Arartekoak diskriminazioa eta diskriminazioaren aurkako politika publikoak aztertzera aurkeztu zuten. Atzo Euskal Autonomia Erkidegoan bertan, jasotako gabezien aurrean, tratu desberdintasunari eta diskriminaziorik ezari buruzko legea prestatzea lehen beharra dela diote.
Eta gaur Zaldibar Argitu plataformak elkarretaratzea egin du Eusko Legebiltzar atarian egoeraren larritasuna salatzeko. Bien bitartean, Legebiltzar barruan EH Bilduko Mikel Oterok Zaldibarren gertatutakoa gogorarazi du eta inoiz gertatu behar ez litzateken hondamendia dela azpimarratu du. Gerora, gobernuak izandako esku hartzea ere salatu du. Arantxa Tapia beraldetik, ingurumen sailburuak gobernuak bertan egindako lanak zeintzuk izan diren azaldu ditu. Zauria sakonak utzi ditu Zaldibarko hondamendiak, oraindik irekian dauden zauriak neurri batean. Zaldibar, Euskal Herriko istripu ekologiko larrienetakoa da. Zaldibar, negligentziaren praktika txarren eta kontrol eskasaren historioa da. Zaldibar, langileen aurkako delitua da. Zaldibar, Alberto eta Joakin gogoan da. Zaldibar, errepide moztuak, suteak, dioxinekin kutsatutako airea, konfinamenduaren aurretiko konfinamendua, ibaire isuriak, amiantoarekin kutsatutako larrialdietako langileak, lisibietu kutsakorrak eta abar izan zen. Zaldibar, gaur 13 ikertu dituen eta ebatzi gabe dagoen ingurumen delitu bat da. Zaldibar finean Euskal Herriko nunca más da. En un futuro pudieran albergar algún tipo de actividad que nos permitiera realmente conmutar parte de la deuda, porque se trata de conmutar parte de esa deuda porque es una dación en pago. Si no podemos aprovechar esos suelos para nada, ¿para qué queremos esos suelos conociendo esa situación? En cualquier caso, desde el Gobierno estamos realizando un seguimiento exhaustivo y una supervisión con visitas constantes, con registros y mediciones. Además de las que creo que usted hacía referencia, que es la propia empresa Verter la que nos envía. Pero además de las que envía la empresa Verter, nosotros realizamos una supervisión y una inspección exhaustiva, con diferentes registros y mediciones, en los que se produce un ligero movimiento, pero ese movimiento, en cualquier caso, es progresivo y lo estamos detectando y lo estamos analizando de forma inminente. Eta lan gatazketan, Bizkaiko ostalaritzak greba eguna du gaurkoa, ELA, LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lanuztera deitu dute. Bizkaiko ostalaritzak greba eguna du gaurkoa, ELA, LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lanuztera deitu dute alegia. Da, egun horietan, hotelen okupazioa erabatekoa izatea. Beraz, hori inziditzea espero dugu eta bai, egungo gara taldeak dauden hoteletan. 2008tik dute lan hitzarmena berritu barik eta patronalekin edukitako negoziazio mailek ez dute korapilo askatu. Negoziazio mailak blokeatuta jarraitzen du eta grebaren aurrea bizuaz geroztik Bizkaiko Ostalaritza elkarteak ez du mugimendurik egin. Otsailean negoziazio mailaren azken bilera egin zenetik ez da beste bilarik deitu. 3 urte daramate soldata igora barik eta denbora tarte horretan KPIa 12,9 igo da. Egoera horrela, bieguneko greba deialdia egin dute eta hotelez hotel protestak egingo dituzte. Beste behin ere salatu dutenez, sektoreko enpresek beren irabaziak handitu nahi dituzte sektoreko langileen sakrifizioaren kontura. Eta ikusi dugu denbora honetan KPIaren 12,2 baino gehiago igo dela. Gure soldatak 0. Sektorearen presioak 12,2 baino gehiago igo dela. Gure soldatak 0. Sektorearen enpresek beren irabazi marginak handitu nahi dituzte. Beste behin ere langile klasearen kontura. Sektoreko enpresak estutu egin nahi gaituzte COVID faktura ordaitzen amaitu arte. Ez dugu onartuko. Guztiok ezagutzen ditugu sektoreko lan baldintzak zein diren. Eta baldintza horiek ez betetzea ere ez da arrotza biztanleriarentzat. LAF eta ELA sindikatuek 2 greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan gaurko eta biharko. Salatzen dutenez, Arabako egoitza pribatuen lan hitzarmenaren negoziazioa erabat blokeatuta dago. Berriz gaude kontu berberarekin, aurreko hilabetean greba egunak ere ditu genituen, eta arrazoia berdina da. Mahai negoziatzailea blokeatuta jarraitzen du, martxoaren 15ean entregatu genuen gure azken propuesta, gure azken plataforma, eta oraindik ez dugu erantzunik jaso. Greba deialdiekin behin eta berriz esan zaie ere erantzun
erantzun bat nahi dugula, beraiek esan zuten egun gutxi barru edukiko genuela erantzuna, eta oraindik jarraitzen dugu, hori, ez dakigu oraindik zergatik bi hilabete eta erdi igaro diren, eta ez daukago erantzunik, eta mahai negoziatzailea blokeatuta jarraitzen du, eta hemen gaude desblokeatzen den, enpresak ere beraien etekinak banatzen dituzten, eta langileen baldintzak hobetzen diren ere. Ordutik ez dira bilerarik egon, interpelazioa behin eta berriro egiten da greba deialdiekin batera, baina ez dago inongo mugimendurik euren partetik. Hemen interpelazioa alde batetik patronalari egiten diogu, baina bestetik instituzioei ere bai, eurek bai erantzunkizuna deukielako sektore honen langile hauen lan baldintzen hobetze horrekin, eta inongo mugimendurik ez dago. Nazioartera begira, Nanterren auto bat gidatzen ari zen 17 urteko gazte bat tiro zil zuen atzo Frantziako poliziak. Honek istiluak eragin ditu Frantzian eta gau guztian zehar luzatu dira istiluak. Gutxienez, 150 lagun atxilotu dituzte goizaldean eta istiluetan su eman diete autobus, auto, supermerkatu eta tren askori. Hildako gaztearen amak errebolta bat eskatu du semearen alde. Eta gurera bueltan, etxebizitzaren gastuak eta elikagaiak familien aurrekontuaren erdia direla ondorioztatu du Eustatek. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako etxetako bataz besteko gastua 35.495 eurokoa izan zeniaz, 2021 baino 7,5% gehiago. Etxebizitzaren gastuak eta elikagaiak familien aurrekontuaren erdia direla ondorioztatu du Eustatek. Etxeetako batez besteko gastua 35.495 eurokoa izan zeniaz, 2021 baino 7,5% gehiago. Izan ere, inflazioak goia jo zueniaz, eta horren pisua nabaritzen da familien gastuan. 2022an garestitu ziren gehien energia eta elikagaiak, eta bi horien gastua etxeetako aurrekontuaren 50,5% izan zen. Eustatek emandako datuen arabera gastu nagusia etxebizitzari lotutakoa da. Hipotekak, alokairuak eta ura, argindarra eta gaza ordaintzeak jaten du gastuaren 1,5%. Eta haren atzetik daude elikagaiak 1,5%. Eta ostalaritza da gasturik handienetan hirugarrena, 11,1%. Eta haren atzetik datoz garraioak 9,7%. Eta Nafarroan Urozko oroimenezko parkea eta Lodosako plazatxoa memoria historikoaren leku izendatu ditu Nafarroako gobernuak eta Oio sailburuak belaunaldien arteko transmisioaren bidez memoriaren eraikuntzan duen papera nabarmendu du. Nafarroako gobernuak Urozko oroimenezko parkea, Linzoain Arriasgoiti eta Lodosako plazatxoaren oroimenezko gunea Nafarroako memoria historikoaren leku izendatu ditu. Bi kokaleku horietan hilketak egin ziren 1926ko militar kolpearen ondoren, eta memoria historikoaren lekuen erregistroan inskribatuta geratuko dira, babestu, kontserbatu eta zabaltzeko. Leku horiek belaunaldien arteko transmisioaren bidez oroimena eraikitzeko orduan duten garrantzi handia azpimarratu nahi nuke. Izan ere, memoria lehenik eta behin etorkizuneko gaia da eta ezinbesteko tresna errespetu, tolerantzia eta askatasun balioak sustatzeko. Gogoratu behar da, memoria historikoaren batzorde teknikoak ekainaren 13an onartu zuela Nafarroako gobernuari biguneak oroimenerako leku izendatzea. Nafarroako memoria historikoari buruzko foru legeak ezartzen duen gixan. Espazio horren deklarazioa, babesa, kontserbazioa eta zabalkundea, memoriaren transmisioaren mugisa balio dezaten eta bakearen eta bizikidetzaren kultura sustatzen lagunduko du. Horrekin batera, gure gizarteak, biktimekin duen memoria bete beharrari erantzun zaio, egia, justizia eta reparazioa jasotzeko eskubidearekin.
Eta kulturan EHZ jaialdiak 27. edizioa ospatuko du Irisarrin asteburu honetan. Bertan, ospatuko den azken edizioa izango da eta ondoren gogoeta momentua izango da hurrengo kokalekua erabakitzeko. Leioak kultur eskaintza zabala izango du uztailean ere, udagaraiko eguraldi onarekin batera kalean zinemas gozatzeko aukera egongo da. Leioak kultur eskaintza zabala izango du ere uztailean. Udagaraiko eguraldi onarekin batera kalean zinemas gozatzeko aukera egongo da. Eguzkia joan eta egunak argitzen uzten duenean, gaueko 10:04 hasiko dira emankizunak, guztiak musutruk. Uztailaren 7an Elgara Mauriz filma ikusteko aukera egongo da. Mauriz Flickcroften benetako historia legia. Ilaren 14an Sableortz kapitaina pelikula ikusteko aukera egongo da. Kondairak dio badela nonbait, almen berezidun diamante magiko bat. Hilbetearen argiak ukitzen duenean, bere jabiaren desioak betetzen omen ditu. Sableortz kapitainak anker eta beldurgarrienak bere ontzia urrez eta bitziz bete nahi du. Horrez gain, uztailaren 12an, La Ciudad Perdida izeneko filmaz gozatzeko aukera egongo da. Loreta Azage eleberrien idazle distiratzu eta apur bat hauskorraren ibilbide literarioa abenturazko eleberri romantikoen ingurukoa izango da pelikula. Eta hilabete bukaeran, uztailaren 28an, Rabita Kamedi pelikula ikusteko aukera egongo da. Marrazki bizidunen luze metraiak, mazten abenturak azaltzen ditu. Berak eta bere lagunek nork bere superboterea aurkitu beharko dute. Paskoa babesteko. Beraz, Leioak batez ere zinemazkaintza zabala izango du, eta informazio guztia kulturleioa.eu atarian dago eskura. Eta turraren inguruan, gure eskuk turrari buruzko prentsa txosten bat banatu die nazioarteko kazetariei, turrean zehar errepidean zer aurkituko duten asaltzen zaie bertan. Dosierraren helburua da, kazetariei aurreratzea modu oso bisualean zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean ikurrina eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna. Txirrindulari famatuen aurkezpena. Turrean parte hartuko duten Euskal Herriko txirrindulariak. Kirol zaletasuna orokorrean, euskal kultura, Euskal Herrian bizitatzeko lekuak, euskarazko hiztegi laburra eta euskararen historia. Eta astear den Frantziako turrean, 7 euskal txirrindulari lehiatuko dira eta aurten etxetik hasiko dute lasterketa. Hirietan jada nabari da turraren isla, jendearen irrika errepidetan gora berak, baina herri txikiagotara jotzen badugu txirrindularitza zaleak ere asko dira. Gabiriara joko dugu, izan ere bertan Alex Aramburu txirrindulariaren familiarekin izan gara. Asteartea Frantziako turra eta aurten Euskal Herriko 7 txirrindulari arituko dira. Gaurkoan azpimarra jarriko dugu Alex Aramburu debarengan, igandean Gabiriatik hemen Aztire auzotik
pasako da turra, eta bere amaren jaioterria da hause bera, auzodana, eta familia osoa inplikatuta dago, hemen atzean dugu Legorburu baserria, bere amaren baserria eta familiarekin izan gara. Joriz naiz, Alex lehengusue, Aztirin bizi naiz, eta, bueno, Alex turren ate barzala entera ginen orduko, pentsa genuen zozein barra zeola, zozea hundi ez, azkenen turre pasatzen dela eta gaina gure familiko bat pasatzen dela, zoze handien genuen egin, eta, bueno, azkenen pankarta bat egin dugu, 25 metro luzekoa eta 4 metro zabalen, eta, bueno, atzen dago zuen lantalde hori danakin, familiko lantalde hori danakin indeu. Eta, bueno, iganden jarriko dugu han kaminon ondoko zelai baten, eta horretaz apartere kaminon baita ipiniko ditu Alexin aldeko pintada batzuk. Gero eunen bertan noski, etorriko gara familiko danak kamisitakin eta jertxekin Alexi animauz, eta, bueno, bere ezkioko jarraitzaieke bai, etorriko die seguro kamisitakin eta jertxekin. Guk hau egiten dugu Alexi babesa emateko, guretzako kiston horea da olako munduko lasterketaik garrantzitsunen gure familikoa dateatzea ez, eta bere aman jaiotetxe ondotik pasauko denez, hori nahi genuen gure babes guztie behai ematea. Iganden, hau azkenen portu bat izan da, jende asko espero da hemen, portu puntuagarri bat da, eta orduan errepideare lehen hau espero da, 5 bat ordu lehen hau moztea, eta horregatio, honea ikustea etorri nahiko luke edo zeinek, kontutan hartu beharko luke bintzet, 10 aurretik edo honea gerturatzea, gu hemen nengo geha bezperatatik eta familiko elkartea dugu, eta batzuk karabanan datorriko die, eta gu ja aurreko honetatik hasiko geha festakin. Eta gutzako azkenen kiston ilusioa lehenguzu bat ateatzea ez, azkenen ni baino 2 urte zarra bada, eta nik txiki-txikitatik oso ondo eman naiz, kiston harreman eduki dugu bai berekin da bai bera nahiekin, hemen baserien askotan ibili izan geha, eta txikitatik eduki dugu bai danok ez, azkenen bertako zer dago bizikleta bat, bizikletan ibiltzen ginen, o pelotan, o futbolen, eta bai, beti denik eduki dugu baita kirol ezberdinek egiteko joera hori, baina bai goratzen naizena da txiki-txikitatik, memokoa zanetik, nola etortzen honea behakarrik, ezkiotik, azteria, bere eman jaiotetxea bizikletan behakarrik, eta horrek guri harriz ez digun. Gero beha oso mutilona da, eta gurekin oso pixkat igual da, ni bezala ez, lotxati, eta orduan irabazten donen, edo ez da gustatzen ez da esatea, orduan askotan enteratzen geha gauzataz, interneten, beste batek esan da, hola, ez, ulertzeko da baita, ze azkenen bere xumetasun hori dauke ez, ondik, oainen golturren dago, baina jarraitzen du izaten lehenauko bera. Bai, aste honetan hemengo errepidetan ibili da, ja, nik uste soberan dakizkila hemengo kurba danak eta dana, baina, pixkat ambientea edo zertzeon ikustea torri izan bere lagun batekin, gero nintzen behakin eta esantzon oso gogotsu daula, irrikaz, hemengo turre espeziala dalako baino Euskal Herritik atea eta gaina Aztiritik pasauta betzako ere bai ore bat dala eta behak esantzon hau pasauta gero ja erretiatzeko mundaula. Familiaz gain gainera, jendetza gerturatuko dara Aztirira turra ikustera eta mokodautza jateko aukera ere izango dute. Turra dela eta elkarteko sozioen artean antolatu du taberna irekitzea, eta bertan egongo die edarik eta pintxo batzuk bai, berta turra ikustea etorriko dien denantzat, edo zeinentzat, hona etortzeko aukera egongo da. Ez dakit saltxe edo mugimendua, baina gu erabat urdurik gabiltza bai. Jende asko espero, igande normal bat baino gehiago, ziur. Komedorea ia beltza daukagu, gero barratxo bat jarri dugu portxean ere bai, orduan espero dugu jendea bilduko dala, ez? Eta hemen tontorrean eta gero Alex erdi auzokoa izan da, usten dugu horrek ere bai, ez? Jendea bildu araziko dula.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Gero arte.